Kontua da, askotan norberak eta gehienetan inguru hurbilak bere erabakitzeko eta ilusioak sortzeko eta fantasiatzeko gaitasuna moztu egiten diotela. 2005ean Montblanceko refugio batean nengoela, nire gizonakin, inguruan gizona besterik ez nuen ikusten. Pentsatu nuen antolatu behar zela emakume talde bat, emakumezkotzeko. Emakume talde bat antolatu Montblancera joango zana, eta hasieran nirea bakarrik zen ideia, bazan dagoeneko 20 emakumena gutxienez. Taldeari izena bilatu behar zitzaion. Emakumeak, euskaldunak, mendizaleak. Etzan erreza izan, baina otu zitzaigun. Mari, Jainkosaren izena, mendiarekin lotuta, Mari Mendi. Lehengo egunean, beste Mari Mendi batekin eskiatzen nengoela, batean begiratu genion kolari eta esan genuen, zaharrenak gara, izugarria da, emakumeak eta, edadeko jendea desagertu egiten da aktibidadetatik. Neurri batean Mari Mendik horri eman nahi dio erantzuna. Emakumeak aktiboak nahi ditu. 20 urteren buruan ez dela nire bizitzan mendia egongo, eta zergatik. 85 urterekin mendia ere hor dago zuretzat, gozatzeko. Bai. Bada Jose Anton Hartzeren poema bat, Mikel Laboak kantatzen duena. Mendian zoazela askotan, ni bintzat askotan gogoratzen naiz. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ikusten uzten. Oso politia da, ez da? Eta mendia gainera askatasun esparrua da. Gure gazte denboran, kalean presio handia zegoen, presio poliziala, eta euskaldunok mendian askego sentitzen ginen. Euskal Herriko mendiak gureak diren bezala, goi mendia ere gurea dela demostrateko gauza gara, eta Montblancen egoteak hori demostratzen zuen. Behin eta berriro, goi mendia ere bada emakumezkoa. Eta 20 emakume hauek angeunden Montblanceko gailurrean, irrintzika, gure alaitasuna, gure hizkuntzan adierazten, zerbait handia egin duela pentsatzen. Ez da kirola zaina handi bat, baina bai da handia 20 Euskal Herriko emakume nagusi Montblanceko gainean egotea. Emakume euskaldunak, nagusiak, mendizaleak, munduaren jabe, mendiaren jabe. Lau aixetara